berehala bidaliko ditu lanera. Bai, abiatu dira. Hemen da Zarauzko 32. ikurrinari dagokion bigarren jardunaldian orezko txanda. San Pedro segundo bat galdu du, hori adierazten digu orain GPS-ak. Pedreñak ere bai, Orio eta Castro bizi hasiera honetan. 20. segundua orain, baliozkoa da irteera. Castro, Orio, Castro, atzo bezala, bizkor hasieratik. Oso estropada ona egin zuen atzo Castrok, baita ere Oriok. Bukaeran lortu zuen errenta Castrok. Orain segundo bai adani Castrok. Segundo batera Orio eta Pedreña eta Orio bi segundora San Pedro. Hementxe dituzue gaurko protagonistak lanean ari direnak. Pedreñan titularrekin, gustoko kuadrilarekin hortxe da Ángel Gómez prestatzaileak aukeratutako arraunlari sorta. Patruilanetan Borja Gómez, hankekoak Gabriel Bedia eta Carlos Rodríguez. Eta hortxe datorre Pedreña, alde neurrian eustekabekoa emateko gogoarekin. Castro aurretik segundo batera Pedreña eta Orio bi segundora San Pedro. Une honetan horrela dira gauzak. Eta hemen ez dago arriskoak hartzeko inolako gogorik. Hemendik aurrera titular gehienak barruan estropada guztitan. Hori garbi ikusten dugu, hori da entenatzaileen jokabidea. Juan Mari Etxabe eta Joseba Fernández ditugu hemen nagusi Castroko ontzian, eta gaur Iker Jimeno patroilanetan, titularren artetik kanpoan Aitor Dorronsoro, bere lekuan Sorin Silvio errumaniarra da, eta atzo titular izan dako Luismi Villarre gaur Toni Montenegrori utzi dio toki, aurrere txandak aritzen dira Castrokoak, eta hor ditugu Castro, Orio eta Pedreña orain buruan, ontzi bateko atzerapenarekin San Pedro. Eta hasieratik estropada orekatua eta benetan gogorra. Hau esek Castroko gizonak eta San Pedro da pixka bat atzeratutakoa, beste hirurak pare-parean ditugu. Hor da goikaldean GPS-ak ematen digun erreferentzia. Hirugarren kaletik ari da San Pedro, Aitor Baldak gaurko honetan obineta barura sartu du. Etxaberen tokian da, eta patroilanetan Gaizka Garmendia, honek gogo ikaragarria zuen, bere herriko ikurriña, Zarauzko ikurriña irabazteko, baina momentu zailtasunak atzo eta zailtasunak gaur ere baserri, 4 segundo galduta San Pedro hasiera honetan. Baita atzo 16 galdutakoak, hogei gehituta nik uste dut gaur ezinezkoan ari dira San Pedro, agian buruan atzoko segundo sortare hor daukatelako, eta ikusirik beste hiruak ze leian eta ze borrokan dauden, hori segitzeare jarraitzeare lanak izaten dira, eta pixka bat San Pedro momentu honetan ezinean bezala ari da, beste hiruak egurrian dijoaztelako lehenengo ziabogorretara. Oso ritmo bizian abiatu dira, bai Castro eta bai Orio, horre psikologikoki beti eragina du. Gero noski estropada luzea da, 3 itsasmila egin behar dira, eta hasierako metroak eta bukaerakoak denak igualtsua dira, zentimetrotan mintzat bai. Beraz, lana hasieratik amaieran arte egin behar da. Aurretik Castro segundo batera, hortxe ia parean Orio, Pedreña ere bai, 4 segundora San Pedro. Oriotarren artean ez dago aldaketarik, eta hortxe ari da, Josean Aizperro zerbaiten bila, hau aldatu, beste aldatu, hau probatu, gizon bat tosta batera bidali, gero bestera, eta zerbait asmatu nahian dabil, eta hobekuntza bai atzo nabarmena Oriok, eta gaur ere hortxe dira txukun, baja nabarmena Gorka Etxeberriarena. Gero eskainiko dizugu bigarren luzea martxan denean berarekin eginiko elkarrizketatxoa. Gorka Etxeberria arraunlari haundia da, Orion veterano ospetsu haundioietariko bat, eta sufrimentu haundiekin dabil, arazo fisikoekin. Gero xago, maniobra ostean eskainiko dizugu berak ezan diguna. Castro buruan segundo batera, Orio eta Pedreña 5 segundora San Pedro, eta konparaketa eginda txanden artean, ikusi Castro eta Hondarribiren artean baserri segundo bakarra, eta horrek ezan nahi du Hondarribik egin duela bai lana. Bai, Hondarribik oso estropada polito egin du, bere txanda hori irabaztea lortu du, eta ikusi dugu lehenengoan batea zirela horre 2-3 segundo bazutela lehenengo ziaboan, eta gero ja ies egin dula beste hiruarekiko, eta hemen igezi nahi eta ezinean horre Castro ari da bigarren kale horretatik, segundo bat Pedreña eta hori, baina hauek ez daude amurre mateko ere. San Pedro 6 segundora maniobra aurretik, 2 ontziko atzerapenarekin Baldaren mutilak. Hortxe dira, Castroko gorriak aurretik. Segundutxo bateko abantailarekin, euskeri bada hori.
4:46, Hondarribikor 4:18 markatu du. Pedreña eta San Pedro, hor demorekin nazketa txikitxo bat izan da, hirugarren kaletik San Pedro pixka bat atzerago dugulako, eta gauzak maniobra ostean horren hase ditugu. Castrok segundo bat Pedreñari, hori 2, San Pedrori 6. Castro buruan, Pedreña bigarren toki hartu nahian orain burrukan horiorekin, San Pedro 2-11 atzerapenarekin. Eta une batez Castroko ekin goaz. Eso es. Castro eta Orio parean, Pedreña ere bai, 5 segundora San Pedro. Estropada handia dugu. Hortxe dira, denak lanean, GPSa ikusi goikaldean, pare-parean dituzue. Goikaldean ikusiko duzuena, naiz eta irudietan errepikapena azaldu. Goikaldeko datoa zuzenekoa da, benetan horren ikusten aritzaretena ere maniobra da, baina goian GPSak zuzenean markatzen diguna da. Castrok, Pedreñak eta Oriok ikaragarrizko lehia dute. 7 segundora San Pedro. Konparaketa egin da hor ikusi dituzue datoak, Hondarribiren denbora erreferentzia da. Une honetan Castro, Pedreña eta Orio Hondarribiren aurretik genituzke 4 segunduko abantailarekin. Hau maniobra osteko datu zorta osoa da. Erne orain Pedreña poparian estropadaren buru hartu nahian da, eta Pedreña hortxe dabil, garaipen baten lortu nahian, hurbil, eta gaur ere lan ederra egiten ari dira. Une honetan Pedreña estropada buruan, Castro eta Orio 2 segundora, San Pedro sortzira, hor da Borja Gómez, delante 2, hori da esan duena, eta aurretik da Pedreña, txukun datoz, 800 metro oraindik asko lan erditara hurbiltzeko. Aurretik Pedreña, Castro 2 segundora, Orio 3 segundora atzeraxeago sortzira, San Pedro, eta orain eskeniko dizuegu labur Gorka Etxeberriak esandakoa. Orioko ekeko titularra da bera, orain ikusle gaurko estropada honetan. Pedreña aurretik, Castro eta Orio 3 segundora, estropada bete-betea dugu, eta hemen Gorka Etxeberriaren azalpena. Este suerte honek euki, porque liga hasi aurretik gerritatik handa gaizki bilintzan, eta han 3 aste galdu nituen, da oan berri zau, da baina segin behar, gauzak etortzean bezala hartu berdi, eta gaztiak animatu, gaztiak hortxe dira barruan, eta lan txukuna atzo, Orio maila polita erakutzeko moduan izan zen, eta behar bada gaur ere bai, ez? Erronka hori da, Castro hori aldala estutzea. Ez atzo guztu bat duen nintzen estropakin, da eta gazteak hor daude, fuerte, eta kanpongatu hor bali da, kanpongatuko gara. Baina bai, nahi irutzu zait, atzo azkeneko largo igual, azkeneko largo ordi hortan beste golatu hartu zuen, hor aldentxe ben pixka, baina a ber, ikusiko dugu. Gaur atzokoa pixka errepikatu eta pixka mejoratxe bali madeu, Zerbait emila aritzarete, batipat Donostiako banderari begira eta asmatu imera, ez? Bai, treneruk asko ibiltzea, eta beste urteetako denboakin da, ez da zein. Zeu bilatu nahi, eta horra aldatu neurrik eta agitzu. Zerbaiten bilari dira oriotarrak. Momentuz Pedreña buruan 2 segundora Orio orain errekuperaturik, Castro 3 segundora, San Pedro 11. Konparaketa Pedreña eta Hondarribiren artean hortxe da. Pedreñarentzat 9 segunduko abantaila, poparian Pedreña badabil baserri. Beste urte batzutan ere bai eta urten ere bai. Bai, bere arronka da dela eta mutilak eta prestakuntzan beti hori ikusi izan dugu, ez? Nik uste dute ligan zehar estropada poparian eta oso ondo moldatzen direla. Atzor estropada polite egin zuten eta pentsatu Espainiko txapelketan zen nolako txapelketa egin zuten, azkeneko momentu arte bakaiku gaurre hartzea ez zuen lortu, eta gaur ere alegin horretan ari dira, eta Castrorekin momentu honetan 2 segundo aurretik eta hortzak erakusten, ez? Hemen txelan erditan, lehen Hondarribiaren maniobra ona erabaki horra izan da, ea orain, Orio ere ongi zartuko da, aurretik Pedreña gero Orio eta Castro parean. 9:26 Pedreñarentzat, 2 segundora Orio eta Castro, orain dator San Pedro. 9:26 Pedreñaren denbora, Hondarribik 9:45 markatu du.
Eta orain maniobra ostean Pedreña berriro aurretik, 2 segunduko errenta Orio eta Castrori, eta San Pedro gaur ere urruti uste genuen